Egizuen bezala, Hernandoren mentrena osatzen gara. Hernandoren kultur taldeak, esandako Beñamini Otañoren biografia existera bat. Niontetan aurkitzen dira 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 bai. Alde batetik, Amelia, Otaño, Miguelen Ababa, Mexiko nazionala urtean bizidena, Danilan Torriak. Bestetik, Susana Arbanat Otaño, Txuri bezala ezaguna, Juanita de Ababa, eta jenikatik etorrika. Horre bat dago izan, beraiek mintzaldea. Orkestera, gu inguregi, eta zaigu egitea, Pedro José, Josi, eta nire Julián. Nik asaia bateko, sarrera lagurpen bat irakurriko dut. Pedro José metodologia eta ikurriak irakurriko du, eta Josinek dirukoan mamilea azalduko du. Izan bezala, Beñamini Otañoren epetxaren urte betatzen dira egun hauetan, bihar zehazki. Horren arira, Hernandoren kultur taldeak hainbat ekimen egitea proposatu ziren bai udaletxeari, bai familiarrei, ikastetxeei eta herriari. Gu zuzenean, Beñamini Otañoren biografia prestatzeaz arduratu ginen, baina lan horretaz ez ginen utxetik abiatu. Beti izan dira zuzkile, zenbat Otaño zoreak, eta haiengatik jaso ditugu informazio asko. Eskertu nahi ditugu bereziki, hemen bade pare bat, Mosi Iztueta, Teodoro Mujika, Kamio Txingiko Miguel Jose Garmendia, eta Olibarko Serapio Mundizaba. Eskertu nahi dugu baita ere, Mendorren ospatzeko antolatu ekitaldiak prestatzeko jaso dugun babesa eta laguntza. Elkarrekin aritu gara, txintxo lanean, Iztuetetarrak, Herrikaldetarrak, Irabagitarrak, ikastetxeetako ordezkariak, Maria Ángeles Alkatea, Ainhoa Kultur Teknikaria, eta beti bezala zenbait herritar prest daudenak laguntzeko, Etor, Gari, Txinel eta beste batzuk. Aipamen berezia, Leire Zubeliarentzat, gure euskara baldarra horrazten egin duen lanagatik. Izan bezala, Beñamini Otañoren arnasa izaneko liburua aurkeztera gatoz. Gure eskuaz izan Beñamini Otañoren persoari edo ikerlari lanak ekertzea. Hori denik ere eginda dago, batez ere bat nahi izan dugu, nolako azinen gara jartako Euskal Herria, izurki zer eginaz izan zuten bere bizitan gerra karlistek, eta gaien ondoriko giroak. Saiatu gara, Beñamini Otañoren zizurkiko eta Donostiko edarkari handiaren ezagutu eta bizizuena zizurkilean Euskal Herrian eta Argentinan. Hortik dator denaren izenburua, Beñamini Otañoren arnasa. Gure saiakera, zen guztun izatea espero dugu, eta Beñamini Otañoren bizitza gehiago ezagutu eta gozatu, Euskal Etxin bat eskaintzen ari garen txerretena dugu. Izan bezala, Pedro José azalduko du metodologia eta etokia. Eskerrik asko, Julián, hitza emateatik, eta gainera, gustora egin dut, liburu zaparenean, oso gustora egin dut. Esan diaten, laburpena egin dut. Hitza, bete behar dut, laburra izan dut. Jose Bernardo Otaño, Alasa bat, jo, Jose Bernardo Otaño, Barriola bat, Beñamini nahian, Beñamini nahiaren solaria zen, eta jende gehiago, emakumeak erazien nortartean besoa. Eta horrela, joan ginen biltzen, gero konturatu ginen, talde kide batek ekarri zuen, Teodoro Mujikaren beste liburu bat, Otañoren besoak, jaso genuen aurkara ikusi duzen beste besoa, Otaño berak idatzia, zerbait beste liburu bat, berak idatzia, horremena apuntea, abar. Orduan, beste batek, kasuan ere ez dakit nola,
ideia bat egitzen zeiketara, eta harreman estu bat interesantea, guri asko zerrutik natxulkin gara edo duan, jarriko zer egun, udazken aldea edo, eskuratzen, bagelu edo informazio pila bat, eta gainean, lehendabizik momentuz genikian, liburu bat izango zen, apunte batzuk izango zen, zuzai berezia ateako behar eta hola, ibili ginen, lehenengo etapa batean. Baketxo legarretik, hilean, 2 bilera ginez, bat, menaitu lagu, eta bestea hileatzen behien, eta, ja, urte horrea zentan, eta konturatzen ginen, liburu bat argitaratu bagenuen, biharko fetxazen, topean, ezin genezak ahaz. Ordan, metodoa aldatu egin da. Lehendabizi, bi bilera hilean egitetik basa ginen, astero biltzen astero. Baina segituan konturatu ginen, ez zela nahiko. Eta orduan, blog bat sartu denuen, taldeko dozenak dira, dozostik, zarrero elektroniko bat, eta beste trunkatu, eta ordu nahizitzen. Liburuaren martxa azeleratzen, listuatzen. Eta erabat desberdin funtzionatu dugu, azkenik kontuaretan. Hola, nola baita etxetxala. Bideratzen dut amadian, egunero, bata bestein, bihartzen gerizion mesua, lanak, aplikuntzak, kantuak, eta ustearen aseran, bi erabaki hartu genuen oso importantea. Taldeak, liburua, idatzen. Talde osoa. Liburuan ez zen erabaki bat, ez zen duki aldetik, azaren aldetik, argazki aldetik, kapitulu kopurua ere, dendarizien, pentsatu denun, liburua egitea pentsatu denunian, hiru bat kapitulu. Atal izan zituela, azkenean, ikusiko zen, 8 ataletara iritsi. Eta bigarrena, azkeneko zuzenketa ere, liburuaren zuzenketa ere, hori liburu guztietan milaren izaten da, 2-3 zuzenketan, impretan atea horretik, hori ere, talde osoan egin dugu eta talde osoan zuzentu da. Hala ere, badazka akatzen dut. Normalak. Eta bukatzeko, ikur bat, simboloa erabili dugu. Peruari, hiltzen nire beratziren tamarrean. Zer bat dago. Hamar. Mende horrena, 2000 tamar. Zer. Peruari, Otaño, Barriola, Rosario, hiltzen. Pello, bat egin dutatzen da. Otaño, okin hasi eta okin dutatzen da. Barriola, badu, beste bat. Eta Rosario, beste egin. Orduan, zero asko, eta okin gehiago. Metodoa eta lana ikaina. Oso ondo. Ondo, joan zailu, hartu genuen idea. Bakarka hasi, martxak, liburuaren eginkizunak, erabat metodoa hartu, eta taldean, auzolanean, egin dugu liburu. Liburua guztiona hori ikusi behar zuen bezala, lekukoena, zitxorkilean, abesperatu Argentinan,
bizi dian lekukoena, taldearena, eta uste honetan, hor gure inguruan edo bideatan ibili den guztien. Doan egindako lan bat. Doan, udalak, gau eta ondorengo egunetan banatuko duen. Opaino. Eta horrela jarraitu behin. Talde bezala. Antzolamia. Besterik. Ondo, arratsaldeon. Julianek esan duen bezala, gure lana, gure liburu hau, gehiago du biografiatik literaturatik baino. Guk Zabalaren eta beste hainbat autoreren material erabili dugu, baina normala den bezala, Zabalak idatzi dituen, Otañori buruzko idatzi dituen Biblia horiek, Biblia direlako eta lan izugarria eta estima ezina. Zabalak gehiago jote zuen bertsogintza aldetikan, olerkari zen hortatikan. Eta gu gehiago jo dugu berriz, biografia aldetikan, diodan bezala, jo dugu gehiago zergatik esplikatzea zer gertatu zitzaion gizon horri, zer gertatzen zen garai hartan zizuzkilen Euskal Herrian, zergatikan egin zituenak eta zein ondorio izan zituen hori guztiak. Alderdi literarioa, bide batez, komentatu, alderdi literario hori Paluzio aldetikan, Zabalaren bideo hori juntzena eta datorren asteazkenian Pello Esnalek eta Euskitzek berak joan dute benetako autoria dedien. Guk biografia aldetikan joko dugu egan. Eta hori izan da gure eskintzan. Bueno, guk ataletan, komentatu duten bezala, intatu duten bezala, atal batzutan banatu dugu ligula, lehendabizi hasi gara kanpotikan, esplikatu nahian, zein den Pello Mario Otañoren inguru hori, eta hasi gara laburpetik bat eginez situatzeatikan, laburpetik bat eginez zein zen Euskal Herriaren egoera 19. mendean. Horrek baldintzatuko bai du gero, gertatu zen gero. Segidan, eta bereziki karlista da. Karlista da eta karlista da eta bigarren karlista da, bete-betian harrapatu behi zuen, Pello Mario Otaño. Karlista den horietan, zer gertatu zen. Bigarrena, Zizurki. Azaldu nahi dugu labur Zizurki zertzen, zer nolako Zizurki genuen datotan, estimaziotan, izenetan, incluso zerrenda batzutan, eta beti era arrexen. Gure lan hau izan da, gure ezeroa, gure irakurlea da, harriko jendea dugu. Ez du lan hau egin unibertsitate jendeentzat kristuen hizkuntza zai bat, euskeraz egina dago, eta gure ustez euskera ondo eta errex ulertzeko modukoan edo zeinak ulertzeko modu. Lehendabizi Euskal Herria, bigarren atala Zizurki. Eta hirugarren atala gerotaneko etorrik eraia Pello Mario Otañoren aurrekariak edo aurrekoak aztertzerakoan. Eta aztertzerakoan Pello Mario Otaño bera gora eta Pello Mario Otaño bera, baina norbaitek oso ondo esantzun bezala, gizon horrek 10 izango zuen bat. Eta Pello Mario Otaño da, Pello Mario Otaño barriola da. Ez behitzateke bestela Pello Mario Otaño ulertuko barriola gabe. Ezin da ulertu. Eta zergatikan, Zizurkio 19. mendeko pentsatu 1870 urte horietan, pentsatu dezakezue Zizurkilen
eta zizurkin bezalako edozein herritan aurki genezakeen kultur maila nolako izan ziteke. Familia bat bazen zizurkien oso berezia zena, lehen udalak argitara eman dituen liburutan oso garbi geratu dena, bereziki azken alean, eta dira barriolatarrak. Barriolatarrak zizurkien izan dira famili kultur maila handikoak, oso handikoak, jatorri jiraurrikoak, dakizuen bezala, baina normalak etzienak garai hartan, beraien ikasketa maila etzen normala. Eta ez hori bakarrikan, beraien ondorioz, ziurazko beraien jarrera politikoare etzen normala. Jende guztia karlista zen bitartean beraiek liberala ziren. Jende guztia Don Emiliaga, San Millán, Don Emiliaga tarren jauntxoen menpean bizi ziren bitartean, beraiek Don Emiliaga tarren aurka zen. Jende guztia Don Emiliaga jarritako apaisa bikari horren menpean eta haien esanetara zegoen bitartean, barriolatarrak aurre egiten ziren. 19. mendean zehar, beti enfrentamiento hori da. Oso jende kultua zen. Eta egiten badugu, ulertzen badugu alde batetikan, Pello Mario Otañoren aitaren eta aitonaren aldetikan bertso-sena hori, eta amaren kultur iturri hori, hau da, Otaño Barriola, horrela ulertzen du Pello Mario Otaño. Ez dela ez, Otaño bakarrik ez da ulertzen. Hori landu dugu baita ere Otañotarrak lantzerako, bereziki landu ditugu Errekalde Zarra, Larraundik nor etorri zen, Errekaldera. Errekalde Zarraren seme zarrena, Juan Pello hain zuzen, Pello Mariren aita, Pello Mari aita zana, seme zarrena izan arren, maiorazu izan entzena Errekalden, ziur asko Ameriketa guntzelako, eta bat. Pello Mari Otañoren aitare Ameriketa izan behizen. Landu dugu Jose Bernardoren figura, Jose Bernardo geratu zen Errekalderekin, osaba Jose Bernardo zen oso ekintzaile, oso emprendedorea, oso negozio bizio handia zeukana, eta segitxuan teia zer, ikertzuteia, karraioak, mojikak oso ondo orkestu ditu hori danak ez. Orduan, hor guztiak, Pello Mario Otaño, Juan Pello gara bidez aurkitu zen etxe hortan, Errekalden zegoela, bizitzen ari zela, baina ez dakit, 10, 12, lagun ez dakit zenbat bizitzen etxe hortan, da hor overbooking totala zegoen, hor ezintzen dira jende gehiago abitzen. Erabaki bat hartu behar izan zuten familia horrek, eta erabaki izan zuten norbait eta bertu landikan. Eta norbait hori izan zen, Juan Pello hartu zuen eta egin zuten etxe berri bat. Etxe berri bat, leku estrategiko batian, adunako bidetikan, eta badakizuen lekurri ziten, benta bat egin zuen. La venta de la caridad, deitu zioten, auzolanean egin zuten bat hori ez. Eta horrea Juan Pello horra juntzen bere familiarekin. Eta porkurakoia zeak gure Otaño, Pello Mari izango zituen bat, ume txikitia zen, ara juntzerian. Beraz, honek alde baterikan aitaren bertso gehintza hori bentan biltzen ziren bertsolari guztia inguruko guztiak. Osabarekin erlazio aparte izan zuena, oso estua izan zuena. Amaren jakinduri zehori jaso zuenarekin horrela ulertzen da Otaño. Eta Otaño bera jaio zen, badakizue, jaio hor ikusi duzuen, diapositibetan ikusi bali baduzue, jaiotza ere zari izan zuen, bikia zen, biki laguna laizte hitzen, oso aur jaio zen, askiratik handia, sendagilea, Bilagonako sendagilea zen, Alegria doktorea, sendagileak, berak bataiatu behar izan zuen korrika, bazipalako, azkenean zorion izan zen jun, baina bizitza guztian zehar hori arrastak eman zuetez. Zehar, azalduko dizuet, baina zea zen, asmatikoa zen. Asmatikoa familiako baita ere, Errekalde Zarrare asma jota hitzen, bere garaien baita ere. Orduan, bizitza, Pello Mario Otaño bizitza hortan, bederatzi anai arrela ziren, baina 4 laizien ziren, 5 geratu ziren, eta bizitza bitan zatitzen da, zizurkiru urteak, gazte urteak, eta gero bigarren zatia izango genuke Donostiakoa eta Ameriketako urteak. Gerra lertu zenian, bigarren karrizada gerra lertu zenian, 72an, Otaño, beste gazte zen,
eta Jomari Otaño, hemen ikusten duzue, lehenoko ipatu duten bezala, izen asko daude, egin behar izan dugu hau da, plano de situación. Zeren, Otañotarrak eta Garaiolatarrak, berezik Otañotarrak kasuntan oso famili interesanti izan dira, doako handikoak, baina izena jartzeko garaian doako handik dena dira Pompeio, dena dira Jose Bernardo eta dena dira Juan Augusto. Orduan da, ez dakio ze eta zeian izan. Orduan, baina, Otaño 57an jaio bat imazen, eta 72an gerra hasi bat imazen, koiratu ez ikaste gaztia, 15 urteko gazteak. 15 urtekin jakendia gerra jokuten zen. Gerra lertu zenean, 72an, ia Otaño, Jomari Otaño, desagertu egiten da, misin, total, 2 urte. 73tik 75. Eta nun dago, ez dakit. Familia Donostira joan da, bizitzera, aita dutzat. Eta zergatik, ez dago dokumentatuta, baina ziur gaude juntzela liberalizierako, batetik, hemen ez zuten giro ona izango, batetik, bestetikan Donostia lana zen, Donostia zabaltzen ari zen, hor Garibai, ze ikusi duzue, kaleko argazki batzuk, Donostia zabaltzen ari zen, eta Jomari Otaño naita Pompeio jakina behizen. 10 aldiz, bentan geratu zen. Karidadeko bentan, ez dakigu, aita hastian sartutak egun atoriko zen, nola botatuko ziren, baina gauza da bintzat, Jomari Otaño aita 73an Donostira juntzen bitartean, 2 urte egiten, 73-75 desagertuta dago. Noski, hemen agertu izan balitz, soldoz gabun berko duke, bando baten alde, karlisten aldean xuxen, eta Donostien agertu izan balitz, liberalen aldeko berko duke gerra. Gauza da bintzat, 75an, iesin da Ameriketara guntzara. Iesin da, noski, desertore guntzara. Desertore gara hartan asko eta asko juntzi duzen Euskal Herrian. Desertore, gerra ez urteatik desertore. Eta Ameriketara guntzen, eta bizitza altzuen bezala zertu zuen, atera zuen, urte horietan. Eta zer egin zuen, jasota dago, agiri txiki batian, holako zerbait dio, cuando le ha faltado ocupación en tareas delicadas, como hacer un asiento en los libros, se ha prendido a la pata de un caballo salvaje y le ha clavado una herradura. Ha sido alambrador, alambrador de la pampa, hornero, tenedor de libros, herrador y poeta, y también pastor. Gauza bintzat, alako batian, hemen agertzen da berriro, 50an, horri zen ona, hemen dago bintzat, ez dakik segun noiz etorri zen. Donostia etorri zen, leheno, biharreko viaje etorri zen, Donostia etorri zen, hemen egon zen, urte batzutan, alako batian berriro gutatzen gara, bigarrengo viaje hortaz, gauza gutxirak dugu, oso gutxirak dugu, anibilizala, oso fisiko, oso galduta diatu zala, bere arreba, bila juntzitzaion da izut, sekulako behiro ez. Pasaiz hori izut asko ezagutzen duzue, bera hondik ezure egun bazen, eta bera gaban hondi bat egizut horrek, eta orduan esan zion, mesedez gaban hori anazteko, eta berak erantzun zion, gabana erantzita zertzen, zer. Eta, bueno, gauza da bintzat, bigarren bidaiatikan, eta zuko naiz bigarren bidaiatikan Donostira etorri zenean, 90an, gauza kurioso gertatu zen, eta da, urte bete barru, ezko bintzat. Kaldera, nomilloak, 30 urte nomillo izatea, ez, baina, urte baino gutxiago, eta harrigarria da. Badaude, teoria batzuk egiten duguna, tarteko badago azak, zer nahi idazlea, haiek bai alde batean eta bai beste aldeen ezaguna, eta horrek alde zarretik zubira nahi duzuen edo. Bueno, gauza da bintzat, 91an ezkondu zela Artzaioneko katedralean Donostia. Ezkondu zen Donostiko neska batekin, Malen Alberdi deskarga, eta Zabaztarra eta ama Udizuetara. Eta familia horrek, pareja horrek, gurasoen etxean ari ziren, kaso mentzua ikusi duzue,
jarri ziren bizitzen gurasoren, amaren gurasoren etxean, eta 3 seme izan zituzten Donostian. Baina kuriosoa, bi urte, 3 seme, Bernardo lehendabizi 82an, gero Miguel 84an, eta gero Jositxo 85an. Eta bere Maria Zaina exitoa zuen persona zen Donostian. Exitoa, eta literatura maila, eta Lorepoza zirela, horrako gauza direla, ospea hori bat zuen, baina hortik ez da jatzen. Eta, bueno, horren errako batean, etxipena jota edo, erabaki zuen familia hartu, 3 semeak hartu, eta Ameriketara itzitze hirugarren aldiz. Euskal Herrian, eskandalo txiki bat armatu zen orduan, bazikoa lata, suskripzio bat beste nintzen, hemen gira zedin, baina azkenean vapore hartu zuen, 91 zituen uste du, gainera urtebete egin zuen eguna, urtarrian, pasaian vapore hartu, areaguntzien esperientzia txerrikteko zituen, Donosteko Zueria, areaguntzien baino gauza bitzak, bera vapore hartu, eta 96 urte egin zuen Korsika vapore, Korsika izan zuen vapore. Eta pasaitik errabiak izan. Teodoro Mujika jasotzen ditu, despediako bertsoak, ez nua borundatez, beharrak narama, nerekin daramazki, 70. Eta Argentinara iritsi zen, 30, 3 seme, eta nola jo, eta iritsi ziren gure txatiak gaur oso ezaguna den herri batea, baina sekuren zuen genuen, Pegua jo izena. Eta Pegua ulertzeko distantzi pixkat saltatuko du, baina ulertzat kopo deiko zaiguna, pentsatzu oesteko pelikula bat, frontera deitzen den hortan, bai, erdi basati, erdi salvaje, erdi indio, erdi ez indio, baina kanpotikan datorren jendeantzat aukera handiak daudenak, hori zen Pegua jo garaia. Eta arajuntziren, aldez aurretikan, han bizi zirelako Gaiamariren bi anei bat eta arreba bat, han bizi ziren Pegua jo berrian, Palanikela eta Juanpeina. Ziren familia bizitzen, Pegua jo gaur egun dauzka 30.000 biztate, itxora bera, Buenos Airezen onduan dago, haien onduan, alegia 40 kilometrotara. Eta hori zen, gara hartako Argentina hori goixe zen. 40 kilometro horiek, gu baina Argentina ikusten dunan beheraren zirkula, hori askoz bero. Eta Argentina izan zituen beste hiru alaba, kuriosoa, semiak 2 urtez behin izan baldin zituen, alabak izan zituen 4 urtez. 89an, zarena, bai Teresa, bigarrena, 1940, eta Ivana Marentxo, 1907. Han, Argentinan arrakasta hori izan zen, zer bezala, idazle bezala, poeta bezala, olerkari bezala, bertsolari bezala, incluso azpitiko musikari bat egin, Ortiz Santelaiorekin elkartuta opera bat egin zuen, zailukila, arrakasta handi izan zuena. Eta, bueno, lanari, ez dela hautzen moduan, segurazko gure horrenkari hau etzen persona bat, puesto batean sorti dut lan egiteko zen jarriko dut. Eta biritzen duten, ginez, amaikari dituzuen, eta gintzen. Azkenengo urteetan, kuriosoa da, azkenengo urteak eman zituen, beti galdetu dugun egun hori, eta Rosario, zer pintatzen du Rosario, zergatik egiten Rosario, gizon hau, zer edibili zen bat bestea, Buenos Airesen bizitzen zen, Buenos Airesen Laura bat zen erakundea, da erakunde handi bat, horrek euskarazko klaseak antolatu zituen, lehendabiziko aldiz, eta Gaiamari Otari izan zen 2 urtez, bertako irakasle. Beraz, esan daiteke, Ameriketako lehendabiziko irakaslea, euskara irakaslea, lehendabizikoa, Gaiamari Otari bezala, 2 urtez aditu zen. Gero, klase horiek beste arrazoi batzuk dagoetan gaztaldera biratu ziren, baino bera izan ziren.
Bueno, gauza da, azkeneko urtetan zertan ibiliko, eta Rosario zertan ibiliko, eta txurik hemen gauza asko argitu izkigu hortan, batean da bestea ibili izala. Pampan, Argentinako Pampan, bazegoen halako izurrite bat, halako plaga bat, eta ziren okiak edo langosta. Ziren, eta badekizu hori uoldekan hori atortzen dien, lainoa bezala, eta hori guztien irrindu egiten zituzen. Eta zeuden, konpainia batzuk, erakunde batzuk, dedikatzen zienak plaga horien, oti horien edo langosta horien kontra zehatzen, lan egiten. Eta enpresa horietako baten, apuro duetako bat, kagatu delakoa, otaino genuen, Pello-Mario otaino genuen. Kuriosoa da, guk hortan suerte pixkatzen dugu, bertso bat, bere garaian han argitxu zen, ungaitian nola, baina galduta zegoena, eta Pello-Mario otainoaren ez Aitazabalaren obra guztietan ez da inune agertu ez dena baina arte, eta azaldu zaigu, eta liburuan duzu osoa, eta justu da, hori buruz, bertako batek, editore batek, galdetzen dio, Pello-Mario otainori, zuetaz, hori ze arraio da, langosta hori edo markisalto hori zer da. Eta Pello-Mario otaino badun, idatzi zituen bertso batzuk, esplikatu zertzen markisalto hori. Markisalto izena ematen zion abeak. Bertso oso politia dira, hor dabiltza, nire da dabiltza dugu dakigula, hor dabiltza Amuriza, bere barren guztiak asmatezinik zedo nioen horri, Peñaganik hori gozadera gertatzen zaio, eta egiten lehenko guantez esperata zebilen, eta ez dakite zen goio daukan horrek. Eta gauza da bintzat, bueno, hor zebilela, Rosario liburu garen txikietan, Pampan hor zebilela, gaizkitu zen, gaizki, eta erabakin zuten familia hartu zuen, eta eraman zuten Rosario. Eta Rosario egitzen, beste dozilekutan gertaziteken duzen. Horrekatik gaur Rosarion, ez dago, inigo garaztu, inigo garaztu. Eta, anitzen, aktan jatzen dut bezala, en Montevideo 270, Calera Etxea, ha fallecido don Pedro María Otaño, de 53 años de edad, que estaba casado, de profesión maestro, eso, consecuencia de síncope cardíaco, según consta el certificado médico expedido por Hiltzen, Pello-Mario otaino. Eta notizia hona iritsi zenian, hemen sekulako sekulako meakulpa bat, egungo jende guztiak norra gertatu zegu hori, norra daitu hori, astokein horren dugu. Eta daude literatura izugarria da, Aitazabalak jasotzen du literatura izugarria horren duzuz. Bat, gogoratzatkan, zeak, txerritak zionare, zizurgiro seme bat hain gizonun bila. Euskaldun jakintxuna, eskolaz jakinen. Zenbait txaio eginak legezarre bila. Nik aginduta ez da jaungoikoak bila. Zeruan erdia gertatu dugu. Bat, txerritak izatekoa, hori bezala, bila bat. Otainoren atal txikia bukatu aurretikan, guretzat aurkikuntza politia izan dena, gure buruaren txerritzat izan da, eta horra batu dutena da, Otainoren bilakaera politikoa. Otaino zen liberala eta foruzale. Espainiako liberalak foruen kontra ziren bezalakoak, euskaldun liberal gehienak foruen aldekoa ziren gutxinez, foru batzun dago. Eta Otaino foruzale zen. Eta Otaino zen errepublikanoa. Ez zuen onartzen garraitzea, errepublikanoa zen, orduan errepublikanoa izatea zaila zen. Eta errepublikanoen aldizkaritan da idazten zuen. Eta Otaino errepublikanoa izatzaz aparte, gero bere jakin nahi hortan da, iritsi zen Sabino Aranaren mezua entzutera, ulertzera eta onartzera eta bere ganatzera. Eta bukaeran Otaino abertzale zutxuna. Baina ez bakarikan pentsakeraz, idazkeraz ere aldatu du, neologismo pitia, sabinianismo asko sartuko ditu, hori aurreratuko duten, hori berrikutenak, onartzezkenean, baina ideologikoki nabarmena da, ematen nabarmena. Inkluso bere izena,
ordu arte Pedro Mario Taño ofizialki agertzen zuen bezala, handik aurrera Pello Mari erabiltzen dut, bere idatzitan Pello Mari sinatzen dut. Hortikan historia da guk, liburu honetan egontarako ere, eta familiarekin itzin ondoren, horiek etxean beti Pello Mari ditzen zioten, beti dut. Eta gu horretik naiz eskorreko da izan, naiz plaza da izan, izen ofiziala buruan etorri zaiguna, hasieratik gara baino genuen, hori normalizatzen behar genuela eta Pello Mari horretik jarri egizena. Pello Mari berak horrela nahi zuelako eta etxekoak horrela deitzen zioten, Pello Mari. Eta ez dut hortan utzi nahi, Pello Mari Antaño abertzara izatez aparte personaje progresista. Eta progresista izateko Pello Mari Antaño hiltzenien justu ziren Argentina aginde independenzia lortu zuela 100 urte betetzen ziren 100 ziren. Orantxe bezala diren Argentinak, ospatzen dira Argentinak 200 urte independenzia lortu zuela. Pello Mari Antaño idatzi ziren bertso batzuk, beste batzukin batera, Argentinako independenzien alde, eta bukaera, azken bertsoa, eta bertsoa hori gira, Pello Mari Antañoren azken bertsoak, eta argitarra eman ziren, behin bera hilda gero, bukatzen du horrela. Argentinako bandera, ez dakit ikusi duzuen, txurila urdina da, eta erdian dago eguzki bat agertzen da, banderan, eta Argentinako La Plaza de Mayo entzuna izango zuen, Argentinako iraultza ondina maiatzan eman zen, gertatu zen, eta horrekin lotuta esaten du, denok maitaro agurtzen dugun maiatzako eguzkia, banderako eta maiatzako, denok maitaro agurtzen dugun maiatzako eguzkia, arek, askaritzala Euskal Lurra, eta katibu dauden guztiak. Hau da, ja, bihurtzen zaigu, askatasun dute eta gaina internazionalista sortzen zen. Bitzatu nora eraman gaitu Pello Mari Antaño bilakara politiko nik. Personaje curioso, zen mezu progresista bere izan hori. Pero bueno, zen, eta familiak, amak, zeiko ez du, familia bitu, familia jaso, Rosari ingurortan, 6 semea dakartu, eta nola itzuliko, egoa jora, oski, antzitun gainontzeko gainotarrak. Familiak bizimoduan atera zuen, han bizitza garrantolatu zuten, eta zerbait garbi geratu da bada, eta hauek garbi izaten ari dute familiakoa da, Malenek, amak, bere senarraren memoria historikoarei, baina fideltasun izugarri izan zuen. Egunero beti gogoan zuen bere senarra eta bere senarraren bertsogintza eta poemaitza. Oina bentzi joan. Hiru mutilak banka jarri ziren, lanean. Banka, bueno, aprendiz moduan hasiko ziren, oski, antzuten bezala, baina gero aurrak ziren, eta, bueno, bere bide zuten. Eta aldiz, eta segur asko haiek etxera ekartzen zuten Mari Eskar edo, Irun Eskar. Kuriosoa, Irun Eskar irurak handeren izan ziren, eta herriko eskolan irakasle izan ziren. Irurak. Lehendabiziko semea, Bernardo Zarrena bitan ezkondu zen, hiru semea izan zituen, hori espezifista bere genealogia laburke guztiak ekarrela. Bigarrena Miguel, horrek bi alaba izan zituen, eta alaba honetako bat, Amerian beritu du hemen. Hirugarrena izan zen Josetxo, horrek seme bat izan zuen, oso izenekoa, ditzen ziotena. Laugarrena, Teresa, horrek alaba bat izan zuen, izena, Madalena, Beltxa deitzen zioten, eta hori kontatuko dugu horren historia. Bosgarrena izan zen Juanita, horrek izan zion seme bat, nere deitzen ziotena, eta alaba bat, semea nere eta nereren alarguna, Karla, hemen dago, eta alaba da Txuri, Susana, argumaz, Otañ, Txuri. Eta azkari Malentxo familia ere getzen izan. Eta esan dut Beltxarena, zeren ikusten merezi duela kontatzea bat. Beltxa izan zen, Pello Mari Antañoren biloba bat,
Pello Mario Otañoren alaba zabenaren alaba. Eta betxe izan zen pixka bat, Otañotarren familian, Otañoren memoria historikoa gordetzen jakin zuen. Beste lan bat, hemen ikusi duzue, diapositio batean agertzen zen Cesar Arrondo irakaslea, irakasle hori eta horren taldea, Argentinan eta bereziki La Platako Unibertsitatean aidia lan egiten, euskal kulturaren alde eta euskal kontzientietu alde. Aldarrekatzen ari gara, euskaltzela izatea gaixala, han izan da euskaltzen. Eta gidatzen duen guztiak, bortiratzen guztia, hartu anima da Cesar Arrondo irakaslea, unibertsitateko irakaslea eta unibertsitateko nazioarteko arrazoetarako buru ditu. Hemen, Argentina ezagutu duen baita ere, eta horri eskatu bedian lan bat diasporari buruz, gaztelania zidatzi zuen eta osoki erantzi dugu baita ere gure lan honta. Beraz, bi lan horiek gaztelaniaz daude. Eta lotxa ematen zigun libura amaitzea inongo aipamen literariorik egin gabe. Gu ez dira hortan sartu, baina Otañoren buruz liburu bat eta aipamen literariorik egitea egin gabe etzen bidezka. Baina bagenuen lan bat oso politia Juan Mari Lekuona idatzitakoa, Juan Mari Lekuona ez da edozen, Juan Mari Lekuona bere gara idatzi zuena Eusko ikaskuntzaren Eusko ikaskuntzak argitaratu zuena, beraiekin hitzen genuen, baimena lortu genuen, eta hori erantzita dago lan bezala diguna. Beraz, horrela bukatuko genuke dugu. Eta bukatzeko, liburuaren laburpena ondo dizuet esaldi batean. Hasieran jarri duguna, ez da gurea, Gaitza Zabalarena da. Eta dio, euskara bizi bada, Otañoren bersoak ere biziko dira. Eta hauek, bersoak alegia, eta hauek arnasi badute, gure hizkuntzak ere izango du. Gaitza Zabala 98an. Bertsoak, Otañoren bersoak arnasi badute, gure hizkuntzak ere izango du. Horrekin lortuko duzue, Pello Mario Otañoren arnasa deitu digula libura. Zergatik ari izan den hori zizien. Eskerrik asko. Amelia, Itxori, Amelia. Habla castellano. Hay que hacer cambio de chiste. Hemos recordado hace un rato el último verso de vuestro abuelo, de Pello Mario. El último que fue justo publicado después de su muerte. Y es un verso que se refiere, habla del centenario de la independencia argentina, que ahora estáis celebrando el segundo centenario, el bicentenario. Bien, ese verso, el último verso, viene a decir algo así como que el sol de mayo, el sol de mayo, que saludamos con cariño, libere la tierra vasca y todas las que estemos viviendo. Un mensaje progresista, decíamos, un mensaje de futuro, y habla del sol de mayo. Evidentemente veis que en Citurquí en mayo no tenemos sol. Pero no tenemos sol, pero tenemos la flor del sol. No sé si la conoceréis, es esta flor, esto, Cardúa, Euski Morea, le llamamos la flor del sol. ¿Y esto qué es?
esto es es un símbolo que nos habla del sol. Es un símbolo que se ponía y se pone todavía como costumbre ancestral, se pone en las puertas de las casas como protección para los malos espíritus, para las brujas, para las tormentas. Yo siempre digo que en mi caso no me ha funcionado, porque tengo dos brujas en casa, pero es un símbolo en los canarios, es un símbolo ciertamente estimado. Es algo, esto no es simplemente. Entonces nosotros, el sol de mayo argentino, con la flor del sol y con el libro pues combinando un poco todo, pues os queremos hacer un pequeño detalle a las dos. Es la flor del sol. A ver.